Leon, bona tarda. Lehenik eta behin eskerrik asko guztioi, gaur hona hurbiltzagatik. Eskerrik asko ere berria taldeari, gaurko saio hau antolatzagatik. Eta eskerrik asko eta kaixo streaming bidez jarraitzen ari diren guztiei. Pelok, gonbidatu ninduenean gaurko saio hau gidatzera, irudi bat etorri zitzaidan burura, eta irudi hori zuekin partekatu nahi dut, nahiko bitxia edo celebrea dalako. Irudi hori da estitxu txikiago bat, estitxu ni naiz. 10 urte nituenean, zineman, gurasoekin, pelikula bat ikusten, izango zen 1985 urtea edo, eta joan ginen ikustera Un indio en Paris, indio bat Parisen filma, ezagutuko duzu agian, eta film hartan agertzen zen irudi bat, benetan gogoan hiltzatuta geratu zitzaidana. Eta zen, jendea, Pariseko kaletik, oinez, ibiltzen naizela eta guztiak, telefono mugikorra eskutan. Sasoi hortan, zan hiperbole handi bat, eta zineman, guztiok parrez hasi ginen, irudiarekin. Eta konturatu naiz, gaur egun, sasoi hori bizi dugula nolabait. Etorriko zineten guztiak ona, poltsikoan, telefonoa duzuela, ezta? Guztiok duzue telefonoa. Batemetek ez du telefonoa ekarri? Badago baten bat, ezta? Bueno, ez dakit telefonoa deitzea ere gaur egun egokia ote den. Euskaraz badauzkagu beste hitz batzuk, adibidez sakelekoa edo mugikorra, egokiagoak izan daitezkenak. Ze aurrean daraman izena, izkutatuta geratzen da elipsi bidez. Eta izan liteke sakeleko ordenagailua, izan liteke sakeleko sare soziala, izan liteke sakeleko geolokalizatzailea, eta izan liteke ere sakeleko edabidea edo sakeleko edabideak. Izan ere, sakelean daramatzagu dauden edabide guztiak, milaka edabide, eta konsulta ditzazkegu une oro eta edozein tokitan. Eta hori da sekulako aldaketa. Eta aldaketa horri edabideek nola egin dioten aurre, nola egokitu diren, da saio honetan aztertuko duguna. Ez da lan txikia, lan handia da, baina saiatuko gara erronka horri nolabait neurria hartzen, eta aurrera begira ere edabideek izango hoiei erantzuten. Baina saio honek ere badauka beste egiteko bat, eta da berriaren aplikazio berria aurkeztea. Lehenengo solaskideak aurkeztuko dizkizuet, eta gero saioaren egitura nolabait. Nirekin mailean dauzkat, batetik Mark Camprodon, bera da Ara egunkariko teknologia arduraduna, eskerrik asko etortzagatik, Mark. Bestetik Karma Peiro, bera da Nazio Digitaleko zuzendaria, eskerrik asko, moltes gracias, Karma, eta Peio Urzelai berriako teknologia arduraduna. Orduan, saioak eukiko ditu 4 atal, lehenengo eta behin Peio Urzelaik aurkeztuko digu berriaren aplikazioa, gero zabalduko dugu tarte bat Karmak eta Markek egin diezaguten euren edabideen aurkezpena begia jarrita teknologia berriei nola egokitu diren gaur egun zein egoeratan gauden, eta gero solasaldia egingo dugu eurekin etorkizunera begiratzeko. Bai? Solasaldi formatuan. Eta azkenik, azken ordu erdia edo erabiliko dugu hitza zabaltzeko, guztiok parte har dezagun, bai hemen zaudetenok, eta baita ere, streaming bidez jarraitzen ari direnek, euren galderak edo gogoetak helarazi nahi baituzte, berria IKT traola erabilita, jarraipena egingo diot hemen, hainbeste pantalla zinguratuta iaia zaituztet ikusten, baina garai berriek hau daukate. Orduan, azken ordu erdirako joan zaitezte ere pentsatzen, zuen gogoetak, zuen galderak, mailan daudenei, eta etxean daudenok gauza bera. Orain, utziko zaituztet Peio Urzelairekin, baina aurretik proposatu nahi dizuet jolas txiki bat. Asteon, hitz egiten lankide eta lagundu da Irati Agirrazkoenagarekin,
Bera duela astebi egon zen edabidei buruzko workshop edo mintegi batetan Belgikan, eta bertan elkartu zen Mark Deuse ikerlari famatuarekin, nahiko ezaguna da edabideen munduan. Eta berak bera aurkezpena hasi zuen esanez, beti ikasleekin joko bat egiten duela, bera irakaslea da ere Amsterdameko unibertsitatean, eta beti ikasleekin klaseko eskolako lehenengo egunean egiten duela horrelako ariketa txiki bat. Eta ariketa horrek zertan datza? Eskatzen die folio zuri batetan idazteko zeintzuk diren bere bikoteari edo etorkizuneko bikoteari eskatzen dizkioten ezaugarriak. Orduan ikaslek zerrenda egiten dute, eta behin zerrenda egin dutenean, orduan esaten die, orain hartu zerrenda hori, eta konparatu ezaugarri horiek zuen sakeleko telefonoari edo telefono adimentsuari eskatzen dizkio zuen ezaugarriekin. Eta antza, bat egiteak edo kointzidentziak nahiko handiak dira. Nik egin dut ariketa hau, baina ez telefono mugikorrarekin, baizik eta berriaren aplikazio berriarekin. Eta nik atera ditut nire ondorioak, ez dizkizuet kontatuko, zuek atera zeuenak, egin jolasoi nahi baduzue, eta bukaeran, saioa bukatzen denean, esango didazue, ea zein neurritan betetzen dituen zuek eskatzen dituzuen ezaugarri horiek. Beste gabe peiorekin utziko zaituztet, nik bakarrik esatea berriaren aplikazioa oso ederra eta erakargarria eta erabilgarria iruditu zaidala, baina berak emango dizkizue ñabardura guztiak. Peio, zura daitza. Arratsaldeon, eskerrik asko diztitzu. Eta eskerrik asko Mark eta Karma. Niretzat plazer handia da Kataluniako lagun hauekin egotea, Kataluniatik gauza asko daude ikasteko, ez bakarrik ikuspuntu politikotik, baita ere bestelako Daviden mundutik ere bai. Hori esan da, nik ez dut aurkezpen luzerik egingo aplikazioarena. Pentsatzen dualako, ja zuek deskargatuta ukiko duzuela dagoeneko, erabilita eta jakingo duzuek gutxi gora bera nolakoa den eta bar. Idea txiki batzuk bakarrik emango ditut. Baina idea horiek eman baino lehenago ikusiko dugu bideotxo bat, bizka bat, laburtzen duna aplikazioaren zertan dan, ez? Aplikazioa zertan dan. Dituzu testuak, argazkiak, bideoak, marrazkiak, txioak. Artikuluak erraz irakurtzeko moduan diseinatuta topatuko dituzu, argazkiekin edo bideoekin. Artikuluen testuko letraren tamaina zure gustura egokitu dezakezu. Artikulu batetik bestera erraz nabigatuko duzu. Berria telebistako bideoak ere eroso ikusiko dituzu. Baita argazki bildumak ere. Marrazkigileen zintak ere eskura dauzkazu. Egunekoak eta aurrekoak ere bai. Berria lagunek euren abantailak balia ditzakete. Asteroko zozketetan esate baterako, aplikaziotik bertatik parte hartu ahal izango dute. Berriaren aplikazioak erabilera pertsonalizatzeko aukera ematen du. Hasierako pantailan, zein sail eta zein ordenatan ikusi aukera daiteke. Artikuluak gorde ahal dira geroago irakurtzeko. Atalak deskargatu daitezke, konexiorik gabe irakurri ahal izateko. Euskaraz ongi informatuta bizitzeko, berria da zure aplikazioa. Osoa, modernoa, bizia. Doan deskargatu dezakezu Google Play edo Apple Storen. Berriarekin, beti eta edonon, arian.
aurkezpena jartzen duen bitartean, ez badaukazu orain daukazu tartea aplikazioa deskargatzeko. Listo. Pero. Bueno, berriaren aplikazio berria berez izan nahi duna da izar berri bat edabideen eta teknologiaren galaxian. Txikia, baina distiratsua. Pixka bat hori da nolaiteko hasteko ideia. Zergatik berriak kaleratu du aplikazio hau? Honekin bueltaka hasi ginen duela denbora desente eta animatu ginenean salto ematea beti baloratzen dira 10.000 alde, ez? Eta galdea da, nahikoa da responsive bertsioarekin webunerena, edo ez, aplikazio bat behar dugu, jakinda gero eguneratu behar dela eta pisutsua izan daitekela. Eta galdera zan, eta jendea badago bestaldean, hau da, telefonoan erabiliko du berriaren edukiak irakurtzeko. Eta orduan, momentu hartan, geneukan olako erradiografia bat zera, ez? Gure trafikoa, webuneko trafikoa nola konportatzen zen. 2013-2014ko datuak dira horiek, eta 2015-aren urtarrilean erabaki hartu behar genuen proiektuarekin hasi edo ez hasi, ez? Eta orduan ikusten genuen bilakaera gorakoa zijoala telefonoko trafikoa, berden ikusten dana, eta maiko ordenagailuetatik etortzen zen trafikoa pixka bat berako joerarekin. Eta ikusten genuen gure datuak horiek ziren, baina nazioartean bazeudela hainbat komunikabide parez pare, maiko trafikoa eta trafiko mugikorra parez pare zeudela. Orduan beraz, erakusten ziguten datu horiek bilakaera telefonoen aldekoa izango zela etorkizunean. Eta orduan erabaki genuen apostua egitea eta aurrera atatzea proiektua. Proiektua bukatzen zenerako egongo ginelakoan beste egoera batean. Non telefonoak pisu handiago izango zuen, eta trafiko mugikorra izango zen urte baten buruan parez pare egongo zala maiko trafikoarekin. Eta oin da pixka bat oingo radiografia. Eta hori gertatu da, noski gertatu dela. Egindako prebizioa bere garaian, gertatu da eta inkluso esango nuke aurreikuspenak gaindituta. Hor ikusten dugu, telefonoa berdea, marra berdea, parez pare gelditzen dela 2016ko uztailean, maiko ordenagailuaren parez pare, eta ja uztailean gainditzen dula, eta hor ematen da nolabaiteko ditzen dioan sorpasoa, gure datuekin, eta harrigarriena oraindik irailean, pentsatu daiteke, udan trafikoa normala da, maiko ordenagailuak dira lanerako eta gutxiago erabiliko dira, jakina noski baietz, hala gertatzen da. Baina irailean, telefonoko trafikoa gora egin du ere bai, eta parez pare gelditu da zerarekin, maiko ordenagailuarekin, ez eta hauteskundeak egon, eta dendanetarik. Hore esan nahi du, jendeak gero eta gehiago erabiltzen dula, eta nolabete bihurtzen ari dela lehen pantalla jendearentzat. Eta orduan, lehen pantalla izan da, berriaren edukiak eskaini behar direla telefonoan den modu guztietan. Bai responsive bezala, diseinu egokituta, webeko diseinu egokituta, eta bai aplikazio bidez. Aplikazio naiz eta, aplikazioak
oraindik ez izan hain masiboak, ez? Ikusiko dugu zer gertatzen da. Bigarren ideia, zer eskaini nahi izan dugu berriaren aplikazioarekin? Ba oso gauza simplea. Aplikazio osoa moderno eta bizia, pixka bat espotean ikusten den laburpena, baina berez aplikazio erreferentziala euskaldunontzat. Nolabait ere beste hizkuntz batzuetan edo beste eremu batzuetan erreferentzialak izan daitezkeen bezala aplikazio ezagun batzuk, The Guardian, New York Times edo Le Monde edo AP agentziarena, berria ere euskaldunontzat izatea bere aplikazio, euskarak izatea bere aplikazio referentziala. Informazio alorrean batipat. Eta helburu horrekin, nahiz eta bakigu gure baliabideekin, behar bada ez garela egongo maila beretsuan, hor dauden komunikabide handi horien maila beretsuan, baino helburua hori izan da hurbiltzea eta planteatzea aplikazio erreferentzial bat beharrezkoa izan daitekena edo euskaldun erabiltzaileentzat. Eta nolakoa laburtuko ditut lau ezaugarritan. Niretzat zein diren nolabaiteko aplikazioaren ezaugarri nagusiak, bereizten dutenak, nortasuna ematen diotenak, inguruan daukagunarekin. Batetik egitura edo zera edo aurkezpen mota izatea sintetikoa eta ikusgarria, hau da irudietan oinarritutakoa, baina sintetikoa eskaintzen dulako aktualidadearekin lotutako kontenido aukeratu batzuk hasieran, eta ez danak webunean dauden guztiak, baizik eta sorta bat, aktualidaden oinarrituta, azken edukiak dira, baina eskaintzen diran modu bisual batean eta modu erakargarri batean. Erabile erreza, bi menuekin, kontzeptu hori berria da, eduki informatiboentzat menu bat, beste menu bat komunitateen edukientzat, eta gero navegazio erreza horri pasatzeko, edo atzera aurrera, barruko navegazioa ere bai, sartzeko zail bereko eduki ezberdinetara, eta bar. Intuitiboa eta alde hortatik. Alertak, eta hori da klabea gaur egun, horabiteko betetzeko hori edabide batin dagokion zeregin importantenetako bat, ez? Azkar eta ongi informatzea, baina azkar informatzea, jakinaraztea ze gertatzen ari dan. Eta hor daude horretarako, push jakinarazpenak edo notifikazioak. Eta gero, laugarren ezaugarri esango litzake gozoki duna. Badituelako gozoki batzuk erabiltzaile berezientzat, erabiltzaile bereziak dira berria lagunak. Berriaren proiektua sostengatzen dutenak zuzenean. Eta gozokien artean daude artikula gordetzeko aukera, menua personalizatzeko aukera, deskargatzeko aukera, edo zozketetan parte hartzeko aukera. Eta zein dira aplikazioa irailaren 22an kaleratu genuen, bai Android eta bai iOS, hau da Google Play eta Apple Storen, eta lehen datuak hauze dira. Gardentasun osoz, 2021 atzokoa datu dira, 2021 instalazio, gehienak Android gailutan, eta aktibidadea dagokionez, aktibidadea handia ikusten dugu, 20.000 saio 15 egun eskasetan, eta 200.000 pantailatik gora ikusi dira egunotan.
hau da abiapuntua, eta espero dezagun ibilbide luzea izatea. Gu berriatik saietuko gara aplikazio hau mimatzen, hobetzen, eta ezusten hor bazterrian, eta funtzionalidade berriak gehitzen. Eta batzuk izan daitezke berritzaileak ere, adibidez, hurrengo pausua izan daitekelako epe ertainean, hilabete batzuk, zera ez, albisteak entzuteko aukera implementatzea aplikazioa modu errez batean. Eta bukatzeko eskertzea, batetik aplikazioaren garapenean hartu duten guztiei, berria taldean jende ugarik hartu du berriaren aplikazioaren garapenean modu ezberdinetara, ez ditut danak aipatuko, bestea luze izango litzake, baina bai gure garatzaile nagusia aipatu nahi dut, Iker Valentziaga, lan handia egindulako hau aurreratatzen. Eta ondoan, bizka bat garapen osoa horren atzean dagoen Ideable taldearen aipamena, eta eskerrona, beraien dedikazioagatik eta esku onagatik zera aurreratatzeko. Eta eskerrona nola ez, baita ere berria lagun guztiei, berai esker lehen esan dut, dia posible olako proiektu hau sartak, eta baita ere gurekin konprometitu den laboral kutsari ere nolabeteko aplikazioaren babeslegoan. Mila esker guztiei eta zuei. Mila esker zuri, Peio. Orain abiatuko dugu nolabeteko solasaldia eta lehenengo aurkezpen bana egingo dizkigute Karmak eta Markek. Katalunia Peiok ondo esan duen moduan erreferentea da gai askotan eta hurbiletik jarraitzeko eta gure burua bertan begiratzeko ispilua. Orduan eskatuko diet aurkezpen bana egiteko jakin dezagun une honetan euren hedabideetan zein garrantzia ematen zaion teknologiari, ze karpen uste duten eurek egin dutela euren hedabideek, Arak eta Nazio Digitalek, sakelekoaren erronka horri nola erantzun dioten, eta ere sare sozialei begira, interaktibitateari begira, komunitatea osatzeari begira, ze lanketa egiten ari diren. Aurkezpen bana egingo dute eta gero solasaldia egingo dugu etorkizunari begiratzeko. Beraz, Mark, zu hasita, ondo baderitzozu? ¿Desde aquí o...? Hola, benvinguts a tots. Primer de tot, donar les gràcies a Berria i al Peyo en concret per convidar-nos a estar aquí i fer aquesta presentació, ens fa molta il·lusió. I res, primer presentar-me, soc el Marc Camprodon, soc el director de tecnologia al diari Ara. El diari Ara, no sé si el coneixeu o heu entrat alguna vegada, som un mitjà bastant jove, vam néixer fa 6 anys concretament, farem 6 anys d'aquí molt poc, i és un diari en paper. Paperezko egunkaria da, baina jaio zenean plataforma ugari zeuzkan dagoeneko. Hasieratik, lehen egunetik argi geneukan edukiak argitaratuko genitula, baina eduki horiek plataforma desberdinetan kaleratuko zirala, ezta? Paperean, webgunean, telefonoan, eta bar. Eta gure berri izan dezazuen, gure erredakzio nagusia Katalunian dago, baina beste bi dauzkagu txikiagoak Balearretan eta Andorran. Eta 120 kazetari inguru dabiltzalanean egunkarian, eta kazetari hauek modu integratuan lan egiten dute bai paperean, bai webgunean, bai plataforma guztietan. Gure dimentsioaren berri izan dezazuen, gure webguneak gaur egun 2 milioi erabiltzaile bakan dauzka
hilero, eta grafikek diotenez, gure kasuan, gure ordenagailutik egiten den sarbidea 40%koa da, eta mugikorretan 60%koa. Udan gora egiten du mugikorren sarbideak, eta neguan pixka bat jaisten da, baina orain dela 6 urte, 1%-2% inguru zen telefonotikan egiten zen sarrera, eta orain 60%, hau 6 urtean, eta horrek bultzatu gaitu guztiz goiti berako aldaketa ezartzera, aldaketa hau oso denbora gutxian gertatu da, eta igoera hiletik hilera gertatzen da. 11 milioi horri ikusten dira hilean, gutxi gora bera, azken urtetan asko aldatu da, baina 40% inguru trafiko sozialetik iristen da, sare sozialetatik, Twitter eta Facebooketik, 21% bilatzaileetatik, gehienak Googleetik, eta 26% zuzeneko sarbidea da. Eta azken kopuru horrekin oso harro gaude, edabide gehienetan kopuru horrek gero bera egiten du, erabiltzaileek sare sozialetik iristen dira normalean, gu badakigu 100% horrek bera egingo duela, ez gaude kezkatuta hori delako joera, baina horri eustea daukagun bitartean horrek esan nahi du erabiltzaileek interesarekin etortzen zaizkigula gure gana zuzenean eta ez dirala iristen bilatzaileen bidez edo sare sozialen bidez. Hala eta guztiz ere, badakigu hori aldatzen ari dela eta teknologikoki egokitu egin beharko dugula aldaketa horiei erantzuteko, eta azkenik gure negozio eredua harpidetzaetan oinarritzen da gehien bat. Irakurri nahi gaituzten erabiltzaileek, paperean, kioskotan erosten dute egunkaria edo etxean jasotzen dute, eta egunean irakurtzeko harpideunak izan behar dute. Orain azalduko dut zertan datzan. 37.000 harpideun ditugu, eta 50% digitala irakurtzeko ordaintzen dute bakarrik. Eta gainerakoak daukate papereko eta digitaleko harpidetza. Hau da, astean behin, astean bitan, edo aste osoan zehar egunkaria etxean jasotzen dute, eta horrez gain digital bidez ere irakurtzen dute egunkaria, eta beraz eredu hibrido xamarra daukago. Badaude harpideun batzuk egunkaria asteburuan bakarrik jasotzen duten etxean, eta gainerako egunetan webgunearen bidez irakurtzen dituzte gure edukiak modu digitalean. Horrek presio handia dakar, 37.000 harpidedun hoiei zerbitzu bat eman behar diegulako, zerbitzu ona, eduki kalitatezkoak ikusi dezaten, harpidedunak izaten jarraitzen merezi dula. Horren azalduko dizuet gure harpidetzak eredua ze garapen izan duen. Hasiera batean, premium edukien eredua geneukan. Lehen 3 urtetan, eduki batzuk irekiak ziren, eta beste batzuk itxiak. Eta eduki irekiak edo zeinen esku zeuden, eta itxiak harpideen esku bakarrik. Harpidedunek eduki guztiak irakurri zitzaketen, eta erabiltzaile erregistratuek, hau da beren burua erregistratu zutenak, eduki itxi bat irakurri zezaketen egunean. Hau da, gure edukiak pixka zertzean ikusi nahi izan ezkero, erregistratu beharra zaukan jendeak, eta horrek bazaukan alde hon bat. Horri esker guk informazio asko jasotzen genuen, harpideun izateko interes txiki bat behintzat zeukan jendeari buruz, webgunean erregistratzen bali mazera, egune batean ordainketako harpidedun izateko nolabaiteko interesa badaukazu, eta horrek bere alde hona dauzka eta bere alde txarrakoren azalduko, eta azkenik identifikatu gabeko erabiltzaileak zauden, irekita zauden eduki guztiak, irekita irakurtzen zituzten, eta eduki itxietara iristerakoan ezin zuten sartu. Eta honen abantaila handiena zen, eduki itxiak, kalitate honenekoak, erabiltzaileak egunen batean ara punkatera iristen zirenean, ez bazuten erregistratu nahi, ezin zuten eduki
hori kontsumitu. Eta beraz, guk ez geneukan erakusleio on bat gure edukietarako. Eta orain dela urtebete inguru, egungo eredura igaro gara. Paywall, New York Timesen paywalla ezagutzen duzunentzako, horren antzeko zerbait daukagu. Gure eduki guztiak, ordainpeko horma baten atzean sartu ditugu. Askoz garrantzia handiagoa ematen diegu orain edukiei kalitatea handiagoa daukate, jendeak arrazoi bat izan dezan harpidun egiteko, eta beraz, orain, eduki horiek irakurri nahi bali maituzu, eian 10 eduki oparitzen ditugu, baina aurreko ereduaren aldean, orain erabiltzaileek ez duten erregistratu beharrik, eta orain datozkigun erabiltzaile guztiak, bai Facebook edo Twitterretik, iritsi eta eduki guztiak irakurri ditzazkete, behin baldin badatoz eduki bat edo bi irakurtzeko horrela asko hobeto eskaintzen ditugu gure edukiak, eta arrazoi gehiago ematen ditugu harpidedunak egiteko. Eta hemen irudi honetan, gure webgunera datorrenak, abisatzen zaio, bakarrik bat edo bi eduki gelditzen zaiela irikita irakurtzeko, eta hemen bi botoi eskaintzen dira, hemen bakarra ikusten da, baina eskaintzen zaie 30 egunean harpidedun izateko doainik edo harpidedun egiteko aukera ematen zaie, eta horrela marketing egiten dugu harpidedunak egiteko. Teknologiari dagokionez hemen erronka nagusia zen, teknologia konplexu samarra garatu beharra zegoela, ze gure webguneko horri bat bisitatzen zuen bisitari bakoitzari mezu jakin bat eman behar zitzaion, ezta? Jakinarazi behar zitzaion zenbat eduki irakurria zeuzkan, irakurtzen jarraitzea zeukan edo ez, eta horrek konplexutasun teknologiko bat zeukan ondo konpondu genuena, baina hemen txetzen erronka teknologikoa. Eta horri jarraiki, kezkatzen gaituen beste gauza bat, eta teknologia lorretik asko lantzen ari gerana, analitika digitaleko arduradunarekin batera, zera da? Web analitikaren alor guztia, ezta? Eta gure helburu nagusia da harpideunak izatea, ezta? Orduan jakin behar dugu gure erabiltzaileek zer egiten duten gure webgunean marketing ekintzak egiteko, jakiteko zer funtzionatzen duen zerk ez, eta webguneen ehunek bezala Google Analytics daukagu hasieratik, honek datu informazio askoko datuak ematen digute, baina berehala konturatu ginen horrekin ez zegoela aski eta lasai, kontu tekniko ez ulertzen ez dutenak ez larritu, baina Google Analytics ez gain informazio gehiago eskuratu nahi genuen, norbait horri bat irakurtzen ari zen denean zer gertatzen ari den jakiteko, eta erregistratua baldin badago hemen daukagu ze identifikatzaile daukagu, ze erabiltzaile mota dan, itxia edo irikia, zein nork idatzi duen albistea, zetak erabiltzen diren albistean, irakurtzen ari danak, irikita irakurtzen duen edo horma aurkitu duen, halako informazio osagarria askoz hobeto aztertu dezakegu eta ondorio zehatzagoak atera ditzazkegu hemendik. Eta analitikarekin jarraituz, Google Analytics doainekoa da dakizuenez, badago ordainpeko bersio oso garesti bat, eta doaineko bersioak datu agregatuak ematen ditu. Eta xehetasunetara sartu nahi baldin badugu, erabiltzaileek zer egiten duten jakiteko, trafiko handia baldin badago, ezin dugu jakin erabiltzaileak zertan ari diran, ze datuak batuta ematen dira, ez? Eta orduan tresna asko daude, baina guk WebTrack tresna aplikatu genuen, da analitiko bat, baina informazio guztia desagregatua eskaintzen du. Eta jakin dezakegu, erabiltzaile bakoitzak zer egin duen momentu bakoitzean, historien zehar, orrialde bakoitzean. Eta honi esker, informazio pila bat daukagu, Big Datako tekniken bidez edo datuen analizierako tresnen bidez esplotatu dezakeguna, eta horrek informazio asko ematen digu, eta hortik ondorio garrantzitsuak atera ditzazkegu. Adibidez,
guk dauzkagun gauzetako bat, konbertsio funnel edo inbutu bat. Gure webgunean erabiltzaile bat sartzen den bakoitzean, mezu batzuk agertzen zaizkigu, alako 7-8 eduki kontsumitu dituzu, ezta? Eta badakigunez erabiltze bakoitzak ze identifikatzaile daukan, edo ze cookie dauzkan bere nabigatzailean, horren bidez aztertu dezakegu zein mezu erakutsi behar zaizkion. Bi edukiri dagokion mezua, 5 edukiri dagokiona, 10 dagokiona, ia klik egin duen arpide duen egiteko botoian. Hemen informazio asko atera daiteke, marketing sailak, marketing pertsonalizatua egiteko erabili dezake ez, ze ondorio atera dezake, erabiltzaile hauek 5 edukitara iritsi dira, baino hilean 5 eduki bakarrik kontsumitzen dituzte. Orduan zer eskaini dezaket, arpidetza merkeagoa, paywalleko eredua aldatu eta 10 eduki beharrean 5 eskaini ditzakegu, eta ezta? Horren bidez, halako datuak aztertu ditzakegu. Gero, analyticsen munduan, dakizuenez web3 erabiltzen dugu, gero sare sozialek eskaintzen dituzten analitikak daude, Facebookek eta Twitterrek eskaintzen dituztenak, gero Charbit dago ere bai, denbora errealeko estatistiken jarraipena egiteko tresna bat, jakiteko zer kontsumitzen da momentu bakoitzen, eta API bat daukagu ere bai, gure CMS-eko edukietarako sarrerari buruzkoa. Orduan, guk ikusi dugu oso tresna indartsua dauzkagula, ondo funtzionatzen dutenak, eta datuak aztertzez dakiten horiek informazio asko eskuratu dezaketen, baina tresna horiek kazetarientzat nahasgarriak izan daitezke informazio gehiago daukatelako, ezta? Eta orduan orain, beste tresna bat garatzen ari gera, guk orain beta bertsio bat daukagu, azten ari gera, kazetariekin batera handitzen ari gera tresna hori, eta orduan, dauzkagun analitika tresna hori guztiekin laikatu egiten dugu tresna hori, eta kontrol panel errex batzuk osatzen ari gera kazetarientzako ulerterresa direnak beraiek hobetu ditzaten lan egiteko modu, ezta? Ikusi dezakete ze albisteen sailkapena, zein albiste funtzionatzen duen hobeto, sare batzuetan edo besteetan, gure lehen horrian agertu direlako, zenbat iruzkin dauzkaten albiste bakoitzak, eta bar. Eta hemen adibidez, redaktore baten panela daukagu, ze albiste idatzi dituen, zein funtzionatu duen ongien, hilabeteka, sailka, eta bar. Eta honekin zer nahi dugu, informazio hau guztia erabilgarria izatea, ze ez dugu ezertako balio datu asko aztertzea, gero hortikan etekinik ateratzen ez badego, ezta? Eta hemen albiste jakin baten panela, dena betan dago, baina hemen nahi duguna da erredaktoreak informazio erreixa ateratzea erabilgarria zaiona bere eguneroko lanerako. Eta azkenik, formatu berri eman nahiko nuke. Guk egunkariaren teknologia garatzeaz gain, kazetariekin batera lan egiten dugu formatu berriak sortzeko, informazio formatu berriak. Eta hemen zer egin dugu, garatzaile bat, diseinatzaile bat eta kazetari bat elkartu ditugu elkarrekin lan egin dezaten, ezta? Hasieran ere horrela lan egiten zuten bai, baina kazetari baten eskaera iristen zen eta garatzaileak erantzun behar zion, baina ikusi genuen hori etzela lan egiteko modu egokia. Ez da guk atera egun ondorioa, ezta? Ezikan joera da, hasieratik garatzaileak, diseinatzaileak eta kazetariak elkarrekin lan egitea hutsetik beren ideiekin, bakoitzak bere ikuspegiaren ekarpena egin eta gauza indartsuagoak sortu ditzaten denen artean, eta adibidetxo batzuk emango ditugu. Datuak ikusteari dagokionez, azken aurreko hauteskundetan Katalunian, aurkezten ziren hautagai guztiak erakusten genituen, datu pila bat geneuzkan, hautagai guzti buruz, adina, sexua zer ikasi zuten,
ze joera politikotakoak ziren, eta datu guztiak erabiltzaileentzako eskura erresa zen modu batean aurkezten genituen. Beste adibide bat, datuak ikusteko moduari dagokionez, infografia interaktibo hau, Messiren gol guztiak agertzen dira Barsan egondako denboraldi guztietan. Datu horiek aztertu ziren, haren partidu guztiak ikusi ziren, urdinen ikusten dira etxean sartutako golak, gorrian kanpoan sartutako golak, eta hori grafiko interaktibo batean aurkezten zen, kontsumitzaileak modu errex batean eskuratu ditzan. Beste adibide bat, errexagoa, Katalunian urtero esaten da zein da umei gehien jartzen zaien izena, ezta? Eta horrekin albiste bat egin ziteken, gehien jarritako 5 izenekin, beste tresna bat zegoen ikusteko izen guztien bilakaera urteetan zehar, eta nola zijoan aldatzen joera. Eta gauza bat ikasten ari gera, eta da, interaktibo hauetan ezin direla datuak besterik gabe aurkeztu erabiltzaileek bere interpretazio egin dezan informazioa ondo martxikatua eskaini behar da. Beraiek datuak bilatu alditzaten, baina aldi berean kazetariek datu horiek modu errexean aurkeztu behar ditu irakurtzaileak informaziotik ondorio argiak atera izan ditzan, eta horretan saiatzen gera gure datuak aurkezteko moduan. Beste gauza bat egiten ari gerana, Kataluniako sute guztien mapa bat, adibidez, hainbat urtetan izandakoa, edo grafiko batzuk erakusten zuten informazioa guztia, eta interaktiboen kasuan ikusi dugu mugikorra gero eta gehiago erabiltzarekin batera, iraganean gauza batzuk egiten ziren oso interaktiboak, baina gaur egun hori gero eta txikiagoa egin behar da, edo sormena gehiago erabili behar dugu, aurkezten diren gauzak mugikorrera egokitzeko, ze mugikorra erabiltzen dutenak ohituta daude scroll beheraka hori egiten dute, ezta? Eta orduan eskaini behar dugu informazioa modu erakargarri batean, baina mugikorretik erabilgarria izateko moduan aurkeztu behar dugu. Eta beste storytelling kontu bat da, hemen erakusten genuen nola garatzen ari zen Kataluniak zer pentsatzen zuen, ze garapen egon zen denboran zehar, eta hemen datuen bistaratze kontu bat daukagu ere bai. Eta hauxe da egiten duguna, nagusiki, eta galderarik baldin badaukazu, gero argituko dut, eta gero jarraituko dugu hizketan. Eskerrik asko. Aquí, no? Doncs, en primer lloc, Lehenik eta behin, eskerrik asko, antolatzaileei, berriari, aukera emateagatik, ona etortzeko aukera emateagatik, teknologiari buruz eta hedabidei buruz hitz egitera. Asko harritzen nau ikusita gehienek ondo ulertzen dezutela katalanez, zenbirila ondila ematen diazute, zenik kaskoak erabili behar ditut zuek ulertzeko. Eta hauxe da lehenbiziko aldia katalanez hitz egitea daukatenak eta euskaren itzulpena entzuten dudana. Nik ez dut gai teknikoi buruz hitz egingo beste, edukietan oinarrituko naiz bereziki, baina lehenik eta behin nazio digital zerran aurkeztuko dut. Barkatuko diazute, baina proba honekin hasi nahi nuen. Nik nazio digital modu honetan aurkeztu nahi nizuen, zergatik.
pentsatzen dut, ulertzen dezutela, zergatik formatu honetan, eta ez pantaila osoan, ez da? Hemen jarriko dut? Hemen hobeto ikusten da, ez da? Gure jarraitzaileen 70%ek horrela ikusten gaitu eta hauxe egiten du. Ados? Pentsa zer nolako erronka dan hori. Gure ikuslek horrela ikustea, naiz eta berez, gure edabidea hasiera batean horrela ikusteko pentsatua izan, pantaila osoan, webgunetik, ordenagailutik. Baina gure jarraitzaileen 30%ek bakarrik ikusten gaitu horrela. Eta horrek gauza asko berpentsatzera eraman gaitu. Bai enpresa ikuspegitik, edukien ikuspegitik, teknologia ikuspegitik, erronka baten aurrean gaude, eta jundaneko urte gutxitan 3-4 urtetan erabiltzen dira mugikorrak masiboki egunkarietan sartzeko, eta hortaz orain berpentsatzen hasi gera nola informatzen dugun eta nola sortzen ditugun albisteak edabideen bidez. Nun zegoen aurkezpena, Pello? Bai, Nazio Digital zer den aurkeztuko dut. 20 urteko ibilbidea daukan edabidea gara. Aurten gure 20. urteurrena ospatzen ari gera. Eta hori interneten alorrean asko da. Soilik digitalean bizirik jarraitzea kontutan izan da sektorean zer nolako gorabehera ekonomikoak egon diren, eta edabide asko itxi dutela, lorpen handia da. Eta gure ondoan Katalunian beste edabide bakarra dago parekoa, Bila Web, haiek 85 sortu ziren, gu baino hilabete gutxi batzuk lehenago, eta horrek asko oso adierazgarria da gure edabideari dagokionez, ezta? Asko ikasi dugu, interneten erabilera asko aldatu da, internet bidezko albisteen kontsumoa asko aldatu da. Garai batean, 1.0 geneukanean irakurtzaileak ez zuten ezer egiten, baina orain 2.0 gaude, eta irakurtzaileek sortu egiten dute, eta edabideek sare sozialetan jartzen dituzten argazkiak, informazioak eta bar erabiltzen ditugu, eta formatu desberdinetan aurkezten dugu informazio hori guztia. Jundaneko urte terdian audientzia liderrak izan gera Katalunian, eta oso gaude, hortaz, horren emango ditut hainbat datu jakin ezazuen ze irismen daukan gure edabideak. Ze online bakarrik egon da liderra izatea oso garrantzitsua da, etengabe gaude lehiatzailei begira, gure lana asko hobeto egiteko. 2015ko irailean sasoi berri bati ekin genion, besteak beste zuzendari izendatu nindutelako, hain dela urte bete, eta horrekin batera jende berria etorri zen, hazi egin ginen, eduki berriak sartu genitun, datu kazetaritza gehiago, kultura asko bultzatu genuen, nazioartea, gizartea. Orain dela gutxi urteko online argitalpen honenaren saria jaso dugu, eta horrek indarra handia ematen digu, eta jakin dezazuen guk azal bat daukagu, baina 18 lurralde edizio. Gure kazetaritza hiperlokala da. Daukagu azal osoa, eta gero hiri bakoitzak bere informazioa daukan azala dauka, eta kazetariak dauzkagu lurraldean zehar. Eta gertakari handi badagonean, nazio mailakoa, Diada dala, edo ospakizun bat, San Jordi, gure korresponsal guztiak lurralde osoan zabalduta daude, eta horrekin askoz informazio osoagoa eskaini dezakegu. Eta orain 50 kazetari gabiltza Nazio Digitalen. Markek kopuru batzuk aipatu ditu, eta nik ere emango dizkitzuet batzuk, hemen ez ditut jarri, baina tira, 2 milioi erabiltzaile bakan daukagu hilabete batzuetan 3 milioi erabiltzaile bakanetara ere iritsi gara. Joan deneko urte terdiko lidergo
garai honetan, eta ikusitako orrialdei dagozkionez, 21 milioi dira, baina zuzenean albistera dijoaznak 16 milioi dira. Horrek esan nahi du, jende asko ez da torrela gure azaletik, baizik Facebooketik edo sare sozialeko link baten bidez. Eta beraz, batetik daukagu azala, oso garrantzitsua zan garai batean, ez da, baina orain gauzak bestela dira. Ez daukagu arpidedunik, beraz, ez daki ezin dut premium konturik aipatu, gure eduki guztiak irikita daude, eta gure negozio eredua publizitatean oinarritzen da. Eta 17 lurralde edizio dauzkagunez, publizitatea oso lokala da, eta leku lurraldearen zati bakoitzari lotuta dagoena. Eta jakina, urte hauetan guztietan garapena egonda, eta gaur egun analitiken bidez lotura guztiak, bisita guztiak oso ondo kontrolatzen dira, gero ondo zehazteko zein dan gure komunikazio estrategia. 4 pantaila erakutsiko ditut, azkar, irailean, orain arte datuak landu ez zituen talde batekin hasi ginen lanean, ez da? Ni lehenago, orain dela 5 urte, hasi nintzen datuen kazetaritza bultzatzen programatzaile, diseinatzaile eta kazetarien artean Bartzelonan eta Madrilen, eta datu kazetaritzari buruzko jardunaldiak antolatzen hasi nintzen, eta hori zen nazio digitalen helburuak. Erredakzioak gero eta lotura gehiago eduki zezala diseinatzaile eta teknikariekin, gauza errexak lantzeko hasiera batean, gero apps data sekzioa daukago, eta teknologia zuzendariak azaltzen du gure lanaren atzen zer dagoen, ezta? Baina dena responsifizatea nahi dugu. Markek gauza xetasun batzuk azaldu dituguk, aran ikusten ditugunean esaten dugu, hor lan ikaragarria dago. Baina gure zuzendariak esate dugu, ez hori ezin dezu erakutsi edo ezin dezu tresna hori erabili, ezin dezu klik egin eta irakurleak ikusi dezala, eta guk nahi dugu open software programak gero eta zabalagoak izatea eta doainekoak, gero eta konplexuagoak izatea eta gero eta responsifagoak bersio mugikorretarako, eta nazioarteko kongresuetara eta joan nahi zenean, datuak lantzen dituzen bere edabideek ere arazo berbera dauzkate. Azkenerako beren tresna propioa lantzen dute, responsifa ondo erakusten diena beren, datuen konplexutasuna erakusten diena. Hemen mapa konplexuagoak dauzkagu, irailaren 25-eko hauteskundetakoak webgunean oso ondo ikusten zirenera, baina webgunean telefonoan ezain ondo, baina egin beharra zegon. Eta hemen erredakzioko edozein kazetari hau egiteko gai izan behar du, irakurlaik askoz hobeto ulertzen dituztelako albisteak oso erresa da, bai, alako jostailuzko tresnak dira, baina responsik dira eta mugikorrarekin klik egiten dezunean emaitzak agertzen dira. Eta esperimentazio ere egiten dugu, hemen bi adibide oso erresak. Bat, interaktibo bat zen, ezkerretako interaktibo bat da, hauteskundei eta referendumari buruz egin genuen, eta bestean prozesuko jolasa daukago, ez da? Aurkezpen batean Washington Posteko kazetari bat etorri zen, joko bat eta esan zigun joko bat zeukatela Hillary Clinton eta Trumpekin, eta teknologia zuzendariak egokitu egintzun, eta hemen aurpegi hauetan galderari erantzuten baldin badiozu, kontu batzuk egite ditu. Hemen 4 gogoeta dauzkat, geroko eztabaidari ekiteko, eta nire burua galdetzen diodan galderetako bat, zera da. Honekin zer esaten ari gara, webgunean bukatuko dela, dena mugikor bidez ikusiko baldin badagu, norantz goaz. Ez aldi guka sorik egiten pantalla ondiari. Eztabaida hau gaur egun edabide guztietan dago, aran ere segurenik, eta jarraitu
beharra daukagu gure webguneko azala erakusten 30% horretarako, eta edukiak erakusten jarraitu behar dago, baina hemen galdera da ia bi azal edo bi bersio egin behar diren bat webgunerako 3 zutabe baita dauzkatzu eta beste bat telefonorako, eta apera zoazenean eskubiko zutabea oso behian agertzen da, eta orduan hemen erabaki behar da, ia formatu aldatu behar da, zeri ematen zaion lehentasuna, eta gure kasuan teknologia dena da. Teknologiarik gabe, teknologia sailarik gabe ez gineke existituko. Teknologia edabide digital baterako, papereko edabide batentzat imprentak ez funtzionatzea bezalako alitzake. Eduki honak baldin badauzkago, baina ez badaukagu teknologia punta-puntakoa ona, eta ez ba dugu kontuan hartzen zein dian azken berritasunak, ba ez gera inora iristen. Gure teknologia saila ez dago zoko batean, baizik bertan teknologia kazetariak eta diseinatzaileak elkarrekin lan egiten dugu eduki guztia implementatzeko. Orain eduki batzuk serie moduan aurkeztu nahi ditugu, ikusi nahi dugu nola aurkeztu webgunean, telefonoan, noiz aurkeztuko dugu, astean behin, egunean behin, zer ordutan, hori dena erabaki behar dago. Eta hori erabakitzen duzu metriken bidez, teknologiarekin estu lan eginez, eta kazetarien esperientziaren bidez. Beste alde batetik, gure edabideak 18 lurralde edizio dauzka, eta teknologia sailak 20 urtean talde bera jarraitu du, gazte ziren, hasi zirenen, eta orain ni baino gaztego izaten jarraitzen dute, eta hori ona da, baina talde horrek aldaketa guztiak bizi dituzte, eta bereik ziren edukien kudeatzaile lehenbizikoa garatu zutenak, eta gure kudeatzailean aldaketa bat nahi dugun bakoitzan, oso erraixa da bilera bat egiten dugu, eta kazetariek esaten diegu. Zergatik ez dezute hau edo beste egiten, eta lantzen joaten gira, eta 18 lurralde edizio daudenez, proba egiteko banku ona da, ze esaten dugu, hau probatuko dugu, 2 edizio txikitan, eta ondo funtzionatzen baldin badugu, edizio guztietara edatuko dugu, eta nazio digitalen azal orokorrera. Eta horrek probak egiteko eskala ikaragarria eskaintzen digu, eta horren bidez gure arintasunaren barruan oso malguak izateko aukera ematen digu. Mugikorrak ere ez daukagulako beste aukerarik. Orain dela urtebete zuzendari izendatu nindutenean buruan hiltzatu eta gelditu zitzaidan kontu bat, teknologia zuzendariak azkenean askotan azken hitza daukala. Ze mugikorrekin pentsatzen ez badugu gure ikusleen 60% alde batera uzten ari gera momentu batzutan. Eta gure teknologia propia daukagu, gure edukien kudeatzailea, eta sare sozialak gure aliatuak dira. Ezin dugu sareetan sortzen den eduki guztia kontutan hartu gabe bizi. Eta gu ez gara salbuespena edagoge guztiak berdin ari gera lanean. Baina gure kasuan oso gogoan daukagu hori eta estrategia berezia daukagu Facebookerako, Twittererako, Telegramerako, Instagramerako, erabaki ditzen baldin badugu WhatsApp bat sortzea irakurtzailentzako horrekin ere bai, etengabe ari gera probak egiten eta akatsak aztertzen zer ez da nahi ondo atera, pixkatatzera egin eta gauza konpontzeko, eta arintasun hori daukago edabide digitala geran aldetik, eta edabide digitala izanik horrek aukera ematen digu hau guztia egiteko. Gauza askoz gehiago dauzkat, baina ez dakit zotean eztabaida pasatzeko garaia. Agindu bezala, orain aurrera begira, bai jarri kaskoak? Los cascos, no? Bai. Horixe, bestela alperrik arituko nahi zizketan eta. Orain agindu bezala aurrera begira hasiko gara,
solasaldi bat izango da, gero tartea eukiko duzue galderak egiteko, beraz, orain arte sortu zaizkizuen komentario guztiak edo, euki gogoan, eta hemendik aurrera sortzen zaizkizuenak ere, gero zuei emango dizuegulako hitza. Bueno, egingo ditut 4 galdera labur, eta eskatuko dizuet ere erantzunetan laburrak izateko, ez ibiltzeko asko hitz aspertuan, horrela gero ere tartea utziko dugulako jendearen gogoetak entzuteko. Lehenengo galderak simplea dirudi, baina erantzuna ez dut uste hain simplea denik, eta da, zuen ustetan, aurrera begira, aleginak teknologiari dagokionez non jarri beharko liratekeen. Eta gian, Mark, teknologiaren ikuspuntutik zu aritu zara gehiago, eta hori da zure ardura, nola ikusten duzu? Non jarri beharko lirateke indarrak? Jo crec que, bueno, amb el que hem estat parlant aquest... Bai, argi xamar gelditu da mugikorra dela garrantzitsuena oraintxe, ez dakigu zer etorriko den, ari dira gauza berriak iristen dena berriz pentsara zera bultzatuko gaituztenak, baina oraindik hobekuntzak egin ditzakegu mugikorretarako. Eta orain kezka handia dago, mugikorraren bidezko esperientzia asko azkarragoa izan dadin, eta obsesio teknologiko batek izan beharko luke mugikorretarako egokitutako webgunean ultraazkarrak izan daitezela, ze mugikorren erabiltzaileen pazientzia oso murritza da, eta erabiltze horiek erakarri nahi baditugu esperientzia ona eskaini behartzaile. Bai, Markek dioenaren hildo beretik esango nuke ikusiko dugu zer gertatzen da. Egia da, orain ematen dula dena mugikorrei lotuta dagoela guztiz, baina ez dakigu mugikorrak zer gehiago eskaini dezaken. Gai izango alda mugikorra errealitate virtualeko formatuei erantzuteko modu egokian, ala beste gailuren bat erabilik beharko dugu orain ezagutzen ez duguna, eta bertan eduki interaktiboak ikusi ahal izango ditugu modu virtualean. Dagoeneko hedabide batzuek egiten dute, New York Timesek adibidez betaurreko bereziak eskaintzen dizkie arpide dunei, bereziki eduki premium gisa, baina Markek deskargen abiadura aipatu du, arazoa da non nahi, ze beti esaten da, bideoak, argazkiak ez dira azkar deskargatzen, eta beste produktu ikusentzunezko askoz zamatxuago batzuekin nola jardungo dugu. Gailuak gero eta handiagoak dira, ematen du mini iPad bat daukazula belarrean, horren antzeko zerbait izango dugu, ala behar bat beste zerbait integratua izango dugu etorkizunen, baina edukiei dagokienez esango nuke audientzia dauden lekurantz mugitu beharko dugula beti. Orain ematen du gauzan nabarme bat esaten ari naizela, baina Facebook eta Twitterrik ez zegonean, orain dela 10 urte audientziak blogetan mugitzen ziren, eta ematen zuen edabide guztiek era guztietako blogak eduki behar genituzela azaleta, punta-puntako bloga errak bilatzen genituenan jartzeko, eta gero Facebook erabiltzen hasi zen, eta orain Facebook da sare sozialen jaun eta jabe. Facebookik gabe ezin dugu bizi, eguneko inungo edabide guztiak digitalak edo ez Facebooketik bizi gara. Facebookek negozio eredu bat garatu du, askotan vampiro modukoa dela, baina eraginik eta jarraitzailerik izan nahi baduzu, amen Jesus esan behar diozu, Zuckerberg jaunak esaten dionari, ara dijoazelako audientzia guztiak. Eta nik orain dela 5 urte ez nuke pentsatuko alakorik, eta nazioarteko izlariei entzuten nien Facebook desagertu egingo zala, eta bere launaldi berriak ez daudela han, eta egia da, 13-14 urteko gazteak ja ez daude Facebook, eta ari gera 30-etik gorako audientzi bat elikatzen, eta nolako izango da
25-30 urte bitarteko belaunaldi hori datozen urteetan. Orain, Instagram hasiera batean baztertu nolabait esateko egin genuen, ez genion jaramon eskorik egin orain dela 2 urte, eta orain gazte guztiak Instagramen daude, eta badakigu Instagramen arazoa da, ezin dirala linkak egin albisteekin, klik bat galtzen ari zera hori bultzatzeko edo Instagrameko perfila bultzatzeko aleginak egiten badituzu, baina eragina ematen duzu, orduan balantzan jarri behar duzu, erabaki behar duzu, ia dena garrantzitsuena klikak diren bakarrik, eta ekin ekonomikoa, eta norantzugoa zen, audientzik eramaten gaitu zen lekurantz, oraingoz hemen gaude, mugikorren batailan edo guduan, teknologikoki indartsuagoak izateko, eta ikusiko dugu. Etorkizunari begira Markek aipatu du mugikorrean nolabait jarriko lituzkela indarrak, Karbak zalantzak ere agertu ditu ez dakigulako mugikorrak ere nolakoak izango diren etorkizunean, baina ikusten dugu jada mugikorraren erabilera horrek edukietan ere eragin bat baduela eta etorkizunean seguruenik eragina ere izan dezakeela. Entzun duzu aurretik, Karma, has oído? Es que falla. Bueno, vuelvo a... Bai, berriro formulatuko dut bukaerako galdera. Ikusi dugu edukietan jada eragin bat eduki duela mugikorraren erabilerak, eta etorkizunean seguruenik jarraituko du edukietan, hau da, guk konsumitzen ditugun eduki horietan bere eragina izaten. Nola ikusten duzu etorkizunean edukietan bertan edukiko duen eragina? Agian Karma nahi baduzu orain hasizu. Nola baldintzatuko du telefonoak, teknologiak, nola uste duzu baldintzatuko dituela edukiak? Sí, crec que he sentit la pregunta. Bé... Bai, izaten ari ginean hildo berean. Orain eztabaidak dauzkagu, telefonoak hain indartsua baldin badira eta eduki batzuk baldin badauzkagu azalean eduki desberdinak egin behar ditugu mobilerako, ezta? Eta eduki interaktiboen kasuan datu gehiago dauzkaten edukietan edo bideo interaktiboek dauzkaten edukietan ikusi behar dugu zenbat atzeratzen da deskarga, nolako elkarreri egina sortzen den irakurleekin, eta azkenik mugikorrak gaur egungo edapen berarekin jarraitzen baldin badu, edabideen norabide asko baldintzatuko dituzte, zeren barneko sail berak berpentsatu beharko dira, eta ikusi beharko da, zer ematen zaio lehentasuna, mugikorrean erakutsi daitekenaren arabera, oraindik ez dakigu, baina saiatu eta huts eginen bitartean ikusiko dugu ze bideetatik jarraitu. Bai, eztabaida hori etengabekoa da hedabide guztietan. Hau da, mugikorran funtzionatzen ez badu, ez zazu egin, hori da gaur egun dagoen lehentasun nagusia, eta horrek edukiak baldintzatzen ditu. Eta bai, erantzi nahiko nuke kontu bat, horrela da, orain dela oso gutxi, pare bat urte, Eusebio hori duela pare bat urtekoa da, lehen gauzak ez ziren horrela, eta konturatzen gera gauzak gero eta azkarrago doazela. Eta Markeko hobeto azaldu dezake, alde teknikoaz arduratzen delako, baina gaur audientzien erritmora egokitzeko edozen garapenek denbora bat eskatzen du, eta aplikazio jakin bat lortzen dezunean gauzak azkar deskargatzeko, behar bada beste bat da eskaera edo teknologia. Eta horrek zerbait dakarkit burura, ezta? 2007an, 2006an, ni beste edabide batean nebilen lanean, eta orduan aztertzen ari ziren
ia bideoak ikusi zitekeen azalean. YouTube etzen gauza normal bat. Eta berrikuntza gisa bideoa jarri nahi genituen azalean. Eta edukien kudeatzaile bat landu genuen. Ez albistetan, baiziken azalean bideoak ikusi alizateko. Baina gero jendeak konturatu ginen, jendeak ezin zituela bideoiek ikusi etxean, internet oso abiadura motelean zijoalako, 2006, bai, 10 urte dira, baina hori oso denbora gutxi da. Orain arte, Davide garatzeko izan duten abiadura kontuan izan da. Tira, bai, baina enpresa handiak, Google, Facebook, Twitter ezen beste, izugarri presionatzen dute teknologiak berek nahi duten norabidean azkar-azkar garatu daitezen. Googleek esan zuen orain dela gutxi, webgunea telefonoan ikusteko egokitu ezean, ez zure webgunea etzela aterako bilaketen emaitzetan. Eta Facebook ere sare sozial desberdinak ari dira behartzen, eta adibidez Facebooken daukan sare bat, gure edukiak, edabidetako edukiak, bere sarean hobeto ikusi ahal izan daitezen. Eta beraz, enpresa handi horien presioa daukagu, beren teknologiak erabili edo zokoratuta gilitzeko, eta presioa handia da, bai oso handia da, eta ez dakit horren berri daukatzen, baina Facebookek zera eskaintzen dizu, edo gurekin jolasten duzu, edo kanpoan gelditzen zera, eta jolasten baldin badezu, instant articles hori erabili behar duzu, baina klika beraientzako da, ez guretzako, horretara jolastu behar duzu, eta orain oso ondo funtzionatzen nahi dana da Facebook Live, guk hainbat musika jaialditan erabili dugu, izugarri birala da, eta Facebookek saritu egiten zaitu, hori erabiltzeko, bere teknologia erabiltzen ari zelako, edo beste zerbait errazagoa da, zuk egindako bideo bat Facebooken jartzea. Eta beren multinazionalen jokoan jolastu behar duzu, teknologien merkatuan nagusi direnak, eta haien beharra daukazu, ze klikik ematen ez badizu, bisitak ematen izkitzu, edo eragina, eta gure kasuan, eta segurenik zuen kasuan ere, beharrezkoak zaizkigu negozio eredua kontuan hartuta. Edo indarra hartzeko. Gai honen harira, galdetuko nizueke, mugikorrak ez dute duen behartzen artikulo mota aldatzea eta gauzak gero eta gehiago bideo formatuan kontatzea. Ez ote duen arrakasta gehien daukan formatua telefonoan, ez bideoa. Eta orduan hainbeste testu idatzi berrean gauzak kontatzea bideo txikitan edo esan txikian, baina bueno. Horrek ez dakarren eragin hori. Bai, zuko beto erantzungo diozu horri edukietan zabiltzalako, baina orain dela oso gutxi, esaten zen bideoa zela etorkizuna, eta denek bideoa egingo genukela, eta bideoa bakarrik egingo zela, eta bai, ikusten da bideoa kasu askotan funtzionatzen duela, baina testua garrantzitsua izaten jarraitzen duela. Testua egokitu behar da, jakinen mugikorrean ondo irakurtzeko, baina batzutan jendeak ez du bideorik ikusi nahi, eta nahiago du testua irakurri. Eta beraz, ezin da dena bideora pasa, eta erdi gunea aurkitu behar dugu, ikusi behar da, ia bideoak informazio garrantzitsua ematen badizu, erabili daiteke, baina bestela testua. Eta zure galderari dagokionezia idazteko modua egokitu behar dugu, eta bai, nik uste dut, baietz egokitu behar dugu, eta ikusi behar dugu, erabiltzailea zer irakurtzen ari da, nondik irakurtzen ari da. Bai, Pello, oso interesgarri iruditzen zaiz zure galdera, ze hausnarketa modura, pentsa genezake testu laburragoak
egin behar baldin baitugu, kazetaritzan norantz goazen. Dena izenburu batean eta 3 azpi izenburutan azalduko goeta kitxo? Orain dela 15 urte beste eztabaida bat zegoen, ezta? Paperezko egunkaria galduko dira internet iritsi delako eta ez da liburu gehiagorik irakurriko? Tira, nik ez dut hain ezkor azalduna, eta egia da bideoa modu ona dela audientziak erakartzeko, baina bideo laburrak ezin dezu 5 minutuko bideoa egin, 2 minutu terdikoa, bestela jendea nekatu egiten da, eta egoera horretan gauzak ahalik eta formatu gehienetan azaldu beharko genuke testu honekin, kalitatezko testu honekin, bideo laburrekin, datu grafikoekin, jarri ezagun amaieran kutsaren bat jendeak parte hartu dezaken, egin ditzagun gauza gehiago, aberastu ditzagun kontuak, gauzak murriztu egin beharrean, jendeak ez zuelako gehiagorik irakurtzen, eta bar, eta bar. Eta honek beste eztabaida handi batera narama, klik erreixen kontura, ez da? Ze Davide batzutan, interneteko webgune batzutan, izenburua jartzen dira, klik egiten duzu eta paragrafo bat bakarrik dago, ez da? Klik egin erazi didate, baina horrezago edukirik. Gure kasuan nazio digitalen eta ara hildo berean dago, guk oraindik kazetaritza ona defendatzen dugu, kazetaritza landua, kalitatezkoa, eta horrek esan nahi du gauzak idatzi behar direla, ez laburrago, baino behar bada, bai beste estilo batean, telefonorako pentsatutakoak, eta 10 lerroko esaldiak beharrean, esaldi laburragoak, zuzenagoak erabilita, retorika gutxiagorekin, baina edukiak serializatu ditzakegu, ez da, guk hori askotan egiten dugu, hori teknologiako arau bat da. Adibidez, esate, zer daukazu, erreportai izugarri handi bat, dezagun lehenbiziko zatiagar, bigarrena bilar, eta bat. Nik esatete ez, ni nahi dena elkarren ondoan ikustea, eta esate ez, egunean baina telefonoan ez. Nik ez nuke dena izenburu eta paragrafo batean utziko, ez. Ez daukagu kazetari plantilla bat paragrafo bakarra egin dezaten. Oso ondo, gaia pixkate aldatuko dut, gai ezberdinak jorratzeko aukera izan dezagun. Aipatu duzu eta aurkezpenetan ikusi dugu batez ere marken aurkezpenean, ikusi dugu nola big data horrek zenbat datu jasotzen dituzten gaur egun hedabidek zenbat informazio daukaten, eta galdetu nahi dizuet, ea informazio hori zein neurritan den erabilgarri eguneroko jardunean, zertarako erabiltzen den, nola erabili daiteke, guk ere erabiltzaile moduan jakin dezagun, eta bestetik hedabideen ikuspuntutik hori nola lantzen den, eta ze aukera eskaintzen dituen ezagutzeko. Big Dataren gaia oso zabala da, eta batzuk esate dute Big Data egiten dutela eta ez dute egiten, eta batzuek datuak aztertze dituztela esate dute, eta behar bada Big Datan ari dira. Zaila da definitzen ia Big Data egiten ari gera, baina gure kasuan asmoa daukagu, bildu ditzak egun datu hauek guztiak gauzetarako erabiltzeko, eta adibide emango dut. Guk dauzkagun datuekin, pertsona bat badakigu zein dan, eta pertsona horrekin predikzio eredu bat egin dugu, iragartzeko ia pertsona hori egunen batean harpidun izango dan, eta edukiengatik ordainduko duen, ezta? Eta beraz, 100.000 pertsona identifikatu baldin baitugu, pertsona horiek harpidun izateko joera handienetik txikienera antolatu ditzakegu, eta telemarketingeko ekimenak baldin ditugu, lehenik joerarik handiena, harpidun izateko joerarik handiena daukaten hoiei deituko diegu, ezta? Hau da, Big Data erabiltzeko moduetako bat. Modu askotara erabili daiteke harpidun gehiago lortzeko, eta bar, eta bar. Markek esan duenaz gain, Davide batentzat barne mailan, benetan Big Data geranean zea ados nago, batzutan ez dagoen garbi, dauzkagun datuak Big Data ote diren. Nahasmen handia dago horren inguruan. Atzo Big Data kongresean izan nintzen, Bartzelonan,
bi eguneko jardunaldi bat da, eta bertan hitz egiten da zer daen big data, ze enpresak lantzen dituzten horretarako tresnak, eta elkarrezketa egin nion teknologia zentro bateko zuzendari bati, eta arek esan zian liburu bat idatzi zuela, Big Crisis Data, oso gomendagarria, eta bertan zer azaltzen du. Ez edabideak nola egiten dute, nik edabideetara egokitu nuen ark esaten zuena, baina azaltzen zuen nola teknikariak ari diren sare sozial guztietako datuak hartzen, hondamendi natural bat dagonean lurrikara bat, edo uhalde bat, edo atentatu bat, Bruselas, Niza, eta bar. Eta sare sozialen bidez, big data guztia biltzen dute, gertakari ari buruz, eta analisi eta visualizazio tresna batzuekin, berehala ingurune geografikoko mapak egiten dituzte, eta han argazkiak eta Twitterreko iruzkinak gehitzen dituzte, eta tresna batzuekin zarata ezabatzen dute, hau da, informaziorik eskaintzen ez duten iruzkinak, eta informazioa eskaintzen dutenak aukeratzen joaten dira, eta horren bidez, xehetasunean ikusi daiteke zer gertatzen ari den, denbora errealean erabiltzaileek sarean egiten duten guztiari esker. Eta nik esaten edabide batentzako daukazun tresna, adibidez, Turkian estatu kolpea dagoela, olako zerbait denbora errealean aurkeztu baldin daiteke, imaginatu dezakezu hori big dataren aplikazioetako bat izan daiteke, irekia da, denok egiten dugu, hau erabilgarria izan daiteke, informazio gune batentzako, edabide batentzako, horren bidez, jokamolde sozialak zertan diren ikusi daiteke, informazioetarako informazio eskuratu daiteke ere bai. Galdetu nahi dizuet orain sare sozialengatik. Zaipatu duzue trafiko handia eta bisita asko etortzen direla sare sozialetatik. Ez dakit nola jorratzen den gai hau sare sozialak ikusten diren komunitate bat bezala eta zerbitzu bat eskaini beharreko komunitate bat bezala, nola jorratzen den gai hau, askotan ikusten da trafiko asko etortzen dela, baina benetan ikusten da soilik trafiko hori edo bisitak lortzeko kanal bezala, edo ere komunitatea sortzeko bide bat bezala. Bai, segurenik edabidei buruz, edukiei buruz gehiago jakingo du Karmak, baina guk bai bisitak jasotzeko jakina hori baita nahi duguna, eta komunitatea sortzeko ere bai, ze jende askok behar bada Facebook bidez ezagutzen gaitu bakarrik, edo Twitter bidez bakarrik, eta interakzionatu nahi du gurekin, bere iritzia eman nahi du, eta barreta komunitate hori zaindu egin behar dugu, azpi komunitateak daude, Instagramen bat, YouTubeen beste bat, Twitterren, eta komunitate horietako bakoitza zaindu egin behar da, eta behar duen eskaini bertzaio, ingurune bakoitzan, desberdinak guztiak ere, eta egokitu egin behar duzu komunitate mota bakoitzera. Markek esan duena bikaina da, baina ia ezinezkoa. Interaktibitateari buruz ari naiz, komunitateari dagokionez ari naiz. Ia ezinezkoa da, orain dela 10 urte gogoan dut parte hartzea arduraduna nintzen, La Vanguardian, izen hori izaukan, garai hartan, gero community manager izena eman zitzaion, inglesez Chicagoaz zalako, eta gero txingurri moduan egiten ziren kontu horiek guztik, kaixo, e-mail bat jaso dut, eta hori gaur egun ezinezkoa, ze gauzak askoz azkarrago dijoaz, modu askoz masiboagoan funtzionatzen du denak, eta bai, zuk harremana izan dezakezu, e-mail baten bidez, harreman zuzena izan dezakezu, Facebookeko horman iruzkinak egiten dutenekin, Twitterren jarraitzen zaitu, ezinezkoa da, komunitateak sortzen dira, baina markaren jarraipena egiteko, leialtasun bat dagoelako, zerbait ematen dizelako, eduki bat, zerbait berezia, deskontuak eta onurak, eta bar, eta orduan esate dute, nik marka hau jarraitzen, baina
asko aldatu da edabideak daukan interakzioa eta hau da edabideak zer nolako harremana daukan irakurlearekin. Eta asko aldatu da irakurleak oso azkar dijoaz zelako eta oso zaila delako haiei jarraitzen duzu, ikusten duzu zer egiten duen, baina lehen irakurleek ez zuten edukirik sortzen eta orain etengabe egiten dute. Eta edabide guztiek egiten dugun zerbait da, askoz gehiago jarraitzen dugu beraiek egiten dutena, haiek guk egiten duguna baino. Guretzako denok zerate irakurleak, denok gara erakurleak. Dagoeneko ez dugu egunkari jakin batzu jarraitzen, baizik gustatzen zaizkigun kazetarien albisteak edo perfilak eta berdintzaigu aran nazio digitalen edo nun dauden zuk kazetari jakin batzuen perfila jarraitzen duzu Twitterren eta lehen gauzak desberdina ziren, lehen zen euskan egunkari guztiak, baina orain linkak jarraitzen dira. Eta gainera, bide bezala, sareetan oso aktiboak diren pertsona jarraitzen ditugu, gauzak oso ondo egiten dituztenak, eta inbirilaz behidatzen ditugu, eta ez eta alakok bideo bat egin du birala bihurtu dana, ez da? Eta hori nabarmendu egiten dugu, eta parte hartzearen kontuak asko aldatu dira, eta eztabaida oso interesgarria da, eta baina audientziak orduko 1000 kilometroko abiaduran dijoaz, eta ezin diegu jarraitu oso azkar dijoaz, audientziak informazio zuzen ematen digute, zu iristen etzerenean alako gandago eta bideo bat edo argazki eskatuko diogu eta audientziaren atzetik zoaz. Hau da nik botako dudan azken galdera, gero zuei emango dizuet hitza. Galdetu nahi dute azkenik narratiba modu berriei buruz. Oso modako hitzak bihurtzen ari dira adibidez transmedia, baina ez dakit gero zein neurritan gaur egun jada badagauden egoera horretan, edo den gehiago erronka bat aurrera begira. Zuen edabidetan zen egoeratan gaude. És un desig. Bai, desira bada, oraindikan, eta erronka formatu transmediak egitea. Orain dela hilabete batzuk, esperimentu bat egin genuen, Bartzelonako telebistarekin, BTV, irailean hasi nuen etapa berriaren asmoetako bat zen, beste edabide batzuekin elkarlanean jarduta, oraindik, ez dugu gure lehiako edabideekin egiten, orduan ez genuen ez gera ararekin harin. Baina BTV-rekin egin genuen, telebista publikoa Bartzelonan indarra handia daukana, eta proiektu transmedia bat egin genuen pobrezia energetikoari buruz. Oso aberatsa izan zen esperimentua, ze teoria guztia ondo geneukan, baina praktikara eramatean arazoak izan genituen bai haien formatu telebistakoan, bai gure formatu mugikorrean. Eta esate bai txapo, esperientzia bat izan zen, gauza gehiago probatuko ditugu. Guretzako transmedia, kasu hartan, energia pobreziari buruz egin genuen, arazo sozial oso interesgarria, gidoi bat egin genuen, erreportai bat, batetik telebistan, bestetik digital eta mobilean jardun genuen. Eta gero ikusi genuen, oraindik asko ikasteko geneukala, eta proba askoz gehiago egin behar zirela, baina esperimentu hartatik, behintzat esperientzia badaukagu, ikusi dugu elkarrekin lan egin dezakegula, oneraino iritsi gera, naiz eta oneraino iritsi nahi genuen, zertxo bete egin dugu, eta pixkana jarraituko dugu, eta transmedia bezala beste formatu batzutan. Errealitate virtuala, bideo interaktiboak eta sortzen diren beste kontu batzuk. Beti ere, irikita gaude gauzak probatzeko eta funtzionatzen baldin badute, hobetzeko, bai. Nik ere ez dut xehetasunen ezagutzen, baina guretzat bideo kontuak asko lantzen ditugu, gauza asko probatu ditugu, telebistako platotxo bat daukagu aran, eta saiatzen gera telebista egiten webgunean, aztertzen ditugu formatu hauek, eta esperimentuak egite ditugu, eta gauza asko probatu ditugu, eta jarraitzen dugu esperimentatzen. Oso ondo, gure arteko hemendik maitik doan jario norabide bakarrekoa bukatu da, hemendik aurrera
guztioi eman nahi dizuet hitza, eta baita ere, sare sozialen bidez edo komentarioren bat bidali nahi badigute, jarraipena egingo dugu bertatik, baina lehenengo eta behin noski lehentasuna bertan gaudenok izango dugu, galderaren bat, komentarioren bat, hausnarketaren bat. Bai, mikrofonoa mesedez pasako diozue. Eskerrik asko. Bona nit. Lehen komentatu duzue nola baldintzatzen ari den, edukimotak, sakelako formato horrek, ezta? Agian hori galdetu baino lehen edo horrekin batera, zuek detektatu duzue beste konparatuta maigainekoarekin batez ere, eta noski paperekoarekin, baina paperekoan neurtzerik holan hain zehatzez dago. Sakelakoak beste interesgune batzuk dituela, beste profil batzuk detektatu dituzue, eta agian horren arabera, agian moldatu egin daitezkeela horre beste formatoiek, ezta? Horren arabera. Zakit ondo azaldu nahi zen, ia lehenengo pizkat egin duzuen datu edo bilketa edo pizkat analizi edo analytics edo hortik pizkat begiratuta beste joera batzuk, beste patroi batzuk dituztela. Sakeleko eta APP-koa, klaro. Si no entes malament, Ondo ulertu baldin badut, zeraz ari zara, erabiltzailean funtzionamendua zer nolako desberdintasun dago mugikorrean eta ordenadorearen artean? Bai, jokamoldea oso desberdina da, mugikorrean irakurtzeko tartea laburragoa da, gehiago iristen zera sare sozialitetik eta edukien berzirkulazioa gehiago kostatzen da, zailagoa da erabiltzaileak horri ibiltzea, ordenagailuan ez bezala, eta beste gauza garrantzitsu bat ikusi duana da, atariko horriak ordenagailuan garrantzia handia daukala, baina webgunean, telefonoan oso gutxi erabiltzaileak beste leku batzutatik iristen direlako eta ezain beste lehen horritik eta horrek berpentsarazten dizu erabiltzaileak nola ibiltzen dira zure webgunetik, ez direlako ezain bestean lehen horritik pasatzen. Bai, nik ez dut askorik erantziko, bakarrik lehen kopuru bat eman dut, gure kasuari dagokionez, guk 20 milioi horri dauzkago ikusiak eta 17 link batetik iristen dira, lehen horritik pasagabe, eta horrek erakusten du, gehienetan Facebooketik edo Twitterretik iritsi direla, edo norbaiteko mendio bat egin dielako, eta beraz, berpentsatzen ari gera lehenago esan dudana. Aleginak egin behar ditugu bi azal desberdin eukitzeko, bat webgunerako eta beste bat telefonorako, ala denataz paso egin eta jakinda gehienak ez zaizkigula lehen horritik iristen, ez dugu aleginik egingo lehen horrian eta gehiago saiatuko gara automatismo bat izan dadin, eguneroko eztabaidak dira hauek eta edo sekzioi dagokienez, agian ezberdintasunik somatu duzue? Respecto a web y móvil. Mai gaineko edo ordenagailuarekin konparatuta. Pentsatzen dut, agian publiko ezberdina dela erabiltzen duena mobila eta inkluso orokorragoa, bururatzen zait badauela jente asko pasatu dela mobilera eta hortik sartzen hasi dela interneten eta ez ordenagailutik. Ordenagailutik pasagabe, esan edot.
mas enganchatzen zela txuleta, aquesta resposta. Bai, txuletari gabe harrapatu nazu eta ez daukat horretarako erantzunik. Bai, oso litekeena da esaten ari zeran hori eta jokamoldea desberdina izatea, baina berpentsatzen ari naiz edo aztertzen ari naiz adibidez. Zuk adin bat daukazu eta asko begiratzen duzu telefonoa seguruenik, baina azalean ikustea ere gustatuko zaizu, noski, barkatu, ordinagailuan. Nik behintzat hori egiten dut, gora eta bera nabilenean telefonoa erabiltzen dut bakarrik, eta eguneko une batzuetan iristen naiz, eta ordenagailu mugikorrean irakurtzen dut. Saguri gabe, eta barreta iruditzen zait, jende askori hori gertatzen zaila, eta orduan, gehiago da, ia zuriz ikustea zer gustatzen zaizun, zen modatatako edukia gustatzen zaizkizun. Adibidez, politika gustatzen bale mazaizu eta kultura hori behidatuko duzu telefonoan eta ordenagailuan. Ez, pentsatzen dut esaten ari zerala dela, ia desktop ordenagailua bidatzen duenak, bakarrik ordenagailua bidatzen duen eta eduki jakin batzuk, eta ia telefonoa erabiltzen dutenak eduki jakin batzuk bakarrik. Erantzuna bidatu dezaket eta korreoz bidaliko nizuke. Bai, horren azterketa askoz konplexuagoa da. Hemen ez geralako sail batean ikusitako bisitez, baizik eduki guztiak aztertu beharko genituzke eta ikusi beharko genuke ia jokamoldeetan desberdintasunak daude, baina hori big datan kontuan sartuko litzateke, analizi konplexuagoak, baina interesgarriak ere bai. Bai, mikrofona pasako duzatzera, mesedez. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, kazetaritzako laugarren mailako ikasle naiz Euskal Herriko Unibertsitatean, duela urte pare bat, ziberkazetaritzako kongresu batean, esan zidaten, bertan, Kalifornian kazetaritzako ikasleek programatzen ikasten dutela. Eta gaur hemen, gaur ikasi duana da, mugikorrik ez baldin, mugikorrerako ezin badagin ez egiteko. Irakaspen horiekin, unibertsitatera nijoa, lehiora nijoa, eta bertan zer ikusten dut? Egin ditudan landu dudan kontu teknologikoak izan dira Wix triste bat eta WordPress bat. Eta ikasleak bezain beste zekien WordPressari buruz. Orain nire galdera. Galdera pare bat. Ni ikasle gisa, laugarren mailako ikasle gisa egoera honetan egonda, zer egin beharko nuke? Eta bigarren galdera, ea Kataluniako ikasleek arazo berbera dakaten, edo Katalunian egoera hobeagoa den. Zatoz Kataluniara bertan programatzen ikasiko duzu. Ez, egoera berbera da. Unibertsitateko irakaslea naiz hainbat kazetaritzako hainbat fakultatetan eta egilea da. Ikaslek beti dakite irakasleek baino gehiago. Gainera nik kazetaritza digitala irakasten dut eta beti esaten dut. Ia, ze tresna ezagutzen dituzue, erakutsi ezaizkiazue. Ze nik asko ezagutzen ditut, bai, baina asko sortzen dira eta hori da egin behar dezuena. Irakaslearen aurretik joan. Irakaslearen aurretik bazoazte, bestela gaizki gabiltzan. Ze zuen adinean ez bazabiltzate irakaslearen aurretik zertan zabiltzate. Zer da irakasleak dena irakatsi behar dizuen kontu hori? Hori da nire aholkua. Beti joan zaite irakaslearen aurretik kontu teknologikoetan. Ze egin beharko zenukete. Zure kasa ikasi internetek, eraguzitako manualak dauzka, eraguzitako komunitateak daude ikasteko belkarren artean, eta ikasi nahi dezun guztia hortxe daukazu. Ni ikaslean itzanean, aitzakian aukan, ze idazmakinak kate bati lotuta zeuden, etxera ez eramateko, baina internet dena modu autodidaktan ikasi dezakegu. Zeren zai zaude, aste hartetan arratsaldeko 3 irakasleak irakatsi dezazun programazioa zertan dan, ez zure bidea da programazioa ikasta. Eta zenbat eta gehiago jakin, orduan eta aukera profesional gehiago izango dituzu, eta bestalde izango nizuke, kazetaritza gustatzen bazaizu eta programazioa gustatzen baldin bazaizu, zenbat eta gehiago bilak uztartu, teknologikoa eta edukiena, orduan eta lan aukera gehiago izango dituzula.
Nire irakasgaian saiatzen gera datuei buruzko informazio gutxi batzuk ematen, eta ikasle batzuek postpezi jasotzei zituzen, eta beste batzuk esate zuten, ai, ze zaila da hau. Eta zergatik beti banatu direlako letrak, estatistikak, zenbakiak, hori aldatzen ari da. Eta beraz, etorkizun profesionala izan nahi baduzu, autodidakta eta zoaz teknologiaren bidetik. Hori da nire aholkua. Ikuspegi teknologikotik, nik kazetari zinguratu eta lan egiten dut, eta esango nizuke, bai, garrantzitsua da programatzeko interesa izatea, ez dezu zertan super aditua izan, baina gutxieneko gauzak balimadazkizkitzu, eta ikasteko gogoa balimadaukazu asko zobeto, ze teknologiako jendearekin eta eduki berriak sortzeko hitzein behar dezunean asko zekarpen handiago egin ahal izango duzu. Eta lan askoz gehiago izango dituzu. Bai, Mark oso suabe dabil. Zuk kazetari gisa pixka bat ulertzen baldin badezu tekniken burua nola dabiltzan, haien lagunagoa izango zera eta lortuko duzu haiek zuretzako gauza gehiago egiteko. Eta beren hizkera erabiliz, gu normalean txotxoloak izaten gera teknologi kontutan, eta haien hizkera erabiltzen baldin badezu askoz gauza gehiago lortuko dituzu. Twitter bidez, galdera bi, pixkat trampatiak izan dira, hemen dagoen persona batek bota dituelako, orduan egingo dugu tratu bat, Marijo deo gracias, eta lehenengoa nik formulatuko diet, eta bigarrenean zuri pasako dizute mikrofonoa zuk zeuk formulatzeko. Ondo deritzozu? Ederto. Bueno, lehenengo galdera jaso duguna Twitter bidez, izan da, ea mobil erabiltzailearen konsumo mota gero eta azkarragoa izanik, esan den bezala, ea non geratzen den informazioan sakontzea. Eta nolabait karmak eman du zertzelada bat, baina pixkat horretan sakontzea eskatzen digu Marijok. És a dir, si és... Hau da, azkarragoa baldin bada nola sakontzen dugun informazioan, ez da? Bai, karmak lehenago esan duena. Prest egon behar dugu, azkar kontsumitu alizateko, baina erabiltzaile asko dauzkagu denak desberdinak, eta aukera eman behar dugu, sakondu nahi duenak eduki sakontasun handiagoa izan dezan mugikorrean irakurtzeak ez du ekarri behar edukia laburra izatea, eta beraz informazioa zabaltzen joan behar dugu denek nahi duten sakontasun maila lortu ezaten. Bai, gauza bat gehitu nahiko nuke, bere alakotasun faktorea beti oso garrantzitsua da hedabide digitaletan, eta paperezko bertsioa daukaten horietan ere, eta horrek sakontasunarekin dauka zerikusia ez da, ze askotan bere alakotasunak titularra eta push azkar bat egitera behartzen zaitu, eta 3 segundu berandugo iristen denak galdu egin du, lehiakoek ikusle guztiak erakartzen dituztelako, ezta? Eta beraz, zure albistea 3 segundu beranduago iritsi dana desfasatuta gelditzen da. Eta lanketa gertakari beraren edukia lantzeko maila desberdinek daude, batetik daukazu izenburua, berritu daitekena, baino dagoeneko mugikorretara iritsi da eta birala bihurtzen da, bestalde zuk bi paragrafo dauzkatzu informazio gehiagorekin, minutu batzuk geroago, eta gero eduki oso aurkezten duzunean, hori askoz luzeagoa da. Eta hori ere kontsumoaren zati da, gero eta gehiagoa iri gera horrekin ohitutzen, eta hedabideak egokitzen goaz, informazio berdine maila desberdinetan eskaintzen ari gera ohitutzen, eta azkenekoa txotxolo, ez? Eta gertakari baten puxa beranduen ematen duena oso nahi izan behar du jarraitzaileak lortzeko. Zenbat denbora eskaini behar zaio albiste bati errentagarria izateko zuentzat? Pregunta. Trivialeko galdera. Zer esan nahi du errentagarri? Karen atzetik edo joan behar dela, bizkor ibiltzen dela, eta horrek ere zuentzako lana badauka, ez? Lehen eman behar da albistea, baina landu egin behar da,
neurtu egiten duzu, zenbat denbora egiten duen erabiltzaile bakoitzak bai nabigatzen, bai oro har albiste bakoitzean. Orduan, errentagarritasuna hor ze parametrotan neurtu behar da. Albisteko neurtu daiteke, denborako egiten den lan hori errentagarria noiz da. Erabiltzaileak zenbat denbora egiten duen neurtzen duzue, beraz. La meva resposta... Bai, nire erantzuna da, lortu nahi duzunaren arabera. Hemen bi adibide desberdin dauzkagu, ez? Guk zer bilatzen dugu, guk publizitatea daukagu, baina gure negozio eredua gehiago oinarritzen da harpidetzetan, eta guretzako errentagarria da zenbat eta harpidedun gehiago lortu. Eta gure edukiek hori bultzatu behar dute. Beste kasu batuetan, zuk bilatzen duzuna izan daiteke publizitateko inpresio askoz gehiago. Helburuak desberdinak dira, zuk informazio eskaini nahi duzu, eta seguruenik gauza desberdinak egingo dituzu zure azken helburuaren arabera. Naiz eta horrek lotura handia dauka lehenago esaten ari ginenarekin, ez da informazioa gehien azkarren ematen duena askoz gehiago irabaziko dugu. Bai, horrek lotura estua dauka argital edo irizpide editorialaren arabera, ez? Zuk informazio batzu edo beste ematen diozun garrantziaren arabera. Beraiek beste lehentasun batzuk izan ditzakete adibidez, informazio beraren aurrean. Eta beraz, hemen alde bat dago, baina errentagarriak diren edo ez edukiak, tira, guk pieza asko lantzen ditugu, eta batzutan egunak pasatzen dira, eta gero ikusten duzu zenbat bisita izan dituen piezak, eta ez diozu kazetariari esan nahi ere desanimatu egingo zinuk, izugarrezko lana egin du, elkarrezketak egin ditu, argazkien bila bitu da, iturri berriak bilatu ditu, eta gutxi ikusi da, eta enpresa gisa pentsatu dezakezu, tira, hau gutxi ikusi da, eta hobetu behar dugu, hobeto etaketatu behar dugu, hobeto posizionatu behar dugu, alde tekniko horiek landu behar dira, hori pentsatu dezakezu, edo pentsatu dezakezu, audientzia egun hortan, gai horretan, ordu horretan, ez zeukan interesik, arrazoi askorengatik, ordu berean, birala eginda, Indian goseak hiltzen dagoen ume baten bideoa, edo Sirianko bombardeo bat eginda birala, ez? Eta bai zorte txarra. Zuk zure argitaratu duzu, justo beste bideo bat birala bihurtu da momentuan, edo aktriz porno batek, mezu patriotiko bat kaleratzen du, zuk zure albistea argitaratu duzun une berean, edo estatu kolpe bat dago Turkian eta mundua bertan gelditzen da, ezta? Eta hain gauzak ezin dira aurre ikusi sareetan, eta ezin duzu pentsatu pieza bat gutxi ikusi da, eta beraz ez dugu pieza hori bezalako hori gehiago egingo. Eta hausenik esaten dut, ez daukagu harpideunik, eta ez daukagu kutxa ziurtatuta, eta gora bera asko dauzkagu lortzen dugun publizitate kopurua, baina gu kalitatea bilatzen dugunez, naiz eta jakin klik errexak, gauza xalekoen klik errexak bisita asko ekarriko lizkigukla, ezin dugu eduki oso landua egiteari utzi, eta hori kontuan hartzen saiatzen gera. Daukagu internet bidez, eta gainera eskertzen diote Iruña Astizi, zen nik galdera hau ere baneukan gero galdetzeko. Bi negozio eredu aurkeztu dituzu hemen, bata oraindik publizitatearen eskutik datorrena, eta beste bat suskripzio bidez, eta horren aritik galdetzen du Iruñek, ea nola eman dakioken errentagarritasuna sareko edukiari, eta nik galdetzen dut honi lotuta ea eutxial izango zaion publizitate bidezko ereduari, edo ikusten duzuen nolabait beste bide batzuetatik joan beharko dela, eta horrekin lotuta, eduki jakin bat sortuta izan testu, bideo edo dena delakoa, nola atera alik eta errentagarritasun handiena. Hori da Iruñek galdetzen duena, eta nola egin errentagarri sareko edukiak, eta nik galdetzen dizuetea ikusten duzuen publizitate bidezko ereduak
ea jarraituko duen bere horretan edo birmoldatu beharko den. Eduki baten errentagarritasuna, orain aipatu duguna da. Azkenean, gai izan berdezu, alik eta ongien saltzea, alik eta kanal gehienetik, eta daukazun edukirako egokiena dan kanaletatik, ezta? Eta karmak dioenez, faktore askok daukate eragina, eta edabide bakoitzak bilatu behar du, noiz argitaratu, nola komunikatu erabiltzailei, eta hau komplikatua da formula zehatza eukitza. Eta publizitateari dagokionez, ikuspegi teknikoenetik, hori da nik ongina ezagutzen dudana, interneteko publizitatea guztiz dago Facebooken eta Googleen esku, berriro ere, dagoeneko behin baino gehiagoetan aipatu dugu hori gaur, beraiek dira gaur egungo munduko publizitate agentzia handiena, eta haiek dira errentagarritasunik handiena ateratzen dutenak. Eta hedabide txikienek errentagarritasuna ateratzeko publizitate asko jarri behar dute, edo modu berrietan pentsatu behar dute, branded content delakoan, segurenik zuek publizitate lokalean, haiek normalen ez dira Googlera joten, baina horren bidez errentagarritasun gehiago lortu dezakezu, eta berriro ere teknologiaren kasuan bezala kontu hauek argiaren abiaduran aldatzen dijoaz, eta beraz etengabe egokitzen ibili behar dezu, ikusteko une bakoitzan zer egiten den publizitatearen alorrean bizirik jarraitu ahal izateko, ez? Zuk hobeto jakingo duzu honen berri, ez da? Ez. Hemen edabideen negozio eredua interneten eztabaida gai garrantzitsua da, 1985 hasi zen, eta bere horretan jarraitzen du. Negozio edabideak errentagarri egiteko edo iraun jasangarri egiteko eztabaida argitu bazen edabide gehiago egongo lirateke, ezta? Eta edozein kasutan alderdi teknologikoa oso ondo ezagutu beharra daude teknologiak eskaintzen dituen truku guztiak, zure edukiak nabarmentzeko, ze azkenean hori diru bihurtuko da, edo arpidedun bihurtuko da. Eta egia da, orain dela 10 urte ez bezala, tresna asko eta truku teknologiko asko daude, edukiak gehiago nabarmendu eta diru bihurtzeko, baina publizitatearen moduak, online publizitatea bera, garai oso iluna izan zuen orain dela urte batzuk, orain indartzen ari da, baina Google eta Facebook bezalako enpresak jaun eta jabe dira. Eta branded content kontua oso interesgarria eta oso auzitan jarria dago. Gu ari gera olako branded content bat prestatzen, baina nabarmenduta dagoena, adierazia dagoena, markako edukia modu desberdin batean aurkezteko asmotan gabiltza, The Guardian eta New York Timesek egiten duten bezala, eta pentsatzen ari dira eztabaida jardunaldiak egitea, nazioarteko hedabideetako ordezkariek azaldu dezaten nola aurkezten diren eduki hauek beren hedabideetan, iruditzen zaite beharrezkoa eta oso interesgarria. Bai, azkena izango da, bale, ze denpora aurrera da, dudan azken galdera eta bukaera emango diogu saioari. Bai. Zera, ni galdetu nahiko nizueke irratigintzaren inguruan. Aipatu dituzue, zuen edabideak aipatu dituzue, biak ere idatzizko kazetaritza dute oinarria, baina nola ikusten duzu irratiaren etorkizuna erronka teknologiko hauen aitzinean, ez? Argi dago alde batetik ikusentzunezkoa indarra handia hartu dula, bertzetik ere irratia kontsumitzeko moduak ere haunitze aldatu direla, orduan galdetu nahiko nizueke, ea zein den zuen ustez irratigintzaren erronka teknologikoa, eta bertzetik estatu mailan nork egiten duen oso ongi. Bai, irratearen erronka teknologikoa tira ez da
erronka bat, edo egina daukate, edo gaizki dabiltza, interneten egon beharra daukate, bai ala bai. Ez dago beste aukerarik gaur egun, jende askok irrati bidez entzuten du irratia, baina interneten ez bazaude entzule asko ari zera galtzen, eta gainera teknologia berriro ere behartzen gaitu egokitzera, ezta? Mugikor gehienek dagoneko ez daramate irratirik, eta beraz, informazioa mugikorretik jasotzen duten erabiltzaile horietarako eduki behar duzu aplikazio on bat edo webgune on bat irratea entzuteko aukera ematen duena, eta aukera ematen duena lehen egiten ez ziren gauza asko egiteko, entzuleekin elkarrera egiteko eta bar. Eta Katalunian ezagutzen duanaren arabera, Katalunia Radio eta RAC-U ondo ari dira, eta borroka handia lehian dabiltza berrikuntza teknologikoko liderrak izateko eta egin beharreko bidea markatzeko. Bai, nire erantzuna irrati erabiltzaile gisa da. Baina askoz bide luzeagoa daukate, bitarteko digitalak baino askoz beranduago hasi ziren egunkariak baino interneten sartzen, eta orduan dekalaje hori daukate telebistek bezala. Adibidez, orain Katalunia Radio aipatu da, IKTF-matik desagertu zen, eta orain internet bidez jarraitu daiteke irratitik desagertu zen kate hori, ezta? Baina gauza asko egin behar dira oraindik edukiak berreskuratzeko moduari dagokionez, eta bar. Nik irratian ez dut irratia etxetik entzuten, orain ordenagailutik entzuten dut, eta interneten sinizen baldin badute, aipatu diran bi edabide horiek indartsuenak dira eta interneten gehien inbertitzen ari direnak dira, eta esango nuke ibilbide luzea daukatela oraindikan podcastak errexago jartzeko, erabilgarritasuna hobetzeko telefono mugikorretan, beraien apak askoz gehiago betu ditzazkete, zuzenekoak entzuteko aukera emateari dagokenez, telebistan ere zuzenekoa ikusteko arazoak daude oraindik mugikorretik. Guk arazoak baldin badauzkagu bideoak eta argazkia jaisteko, beraiek askoz berandugo sartu hasi zirela, Katalunian behintzat oraindikan garai analogiko edo ertziarrean daude, eta alderdi analogikoan ari dira gehiago inbertitzen, eta ezain beste interneten. Eta azken kontua da, ikusten dut, irratia zer da, idatzizko atariak ere sortzen ari dira, eta azkenean denok egiten dugu, denetik guk bideoak egiten ditugu, eta edabideak irratia, idatzizkoa edo digitala, denok sortzen ditugu eraguzitako edukiak, eta elkarren artean lehian gabiltza, eta naiz eta hasiera batean irratia izan, orain beste edabideekin ere lehian dabiltza. Gustora jarraituko genuke galderak egiten eta gogoetan, baina badira beratziak eta uste dut gaur hemen utzi beharko dugula. Eskerrak eman nahi dizkizuet, bai Peio, bai Mark eta bai Karma, benetan saio interesgarria izan da, eta nik uste dut jarraituko genukela hizketan eta beste galdera batzuk mahai gainean jartzen, baina hemen utzi behar dugu. Eskerrak eman nahi dizkiote bereziki Berria taldeari, ez bakarrik gaurko saioa antolatzeagatik, baita ere egiten duen aleginarengatik etengabe gaurkotzeko, berritzeko, begiratzeko zeintzu diren joera berriak. Uste dut egunkariak ere lan handia egin zuela horretan, eta berriak jarraitzen duela, naiz eta euskarazko egunkari nazional bakarra izanik, beti ez dauzkan behar diren beste baliabide, Peiok esan duen moduan, egiten den alegina oso handia da, eta nik uste dut eskerrak eman behar dizkiogula Berriari horregatik, eta euskaldunok horrelako egunkari duin bat daukagulako. Beraz, mila esker Berriari, gora Berria, eta deskargatu ezazue guztiek oraintxe bertan aplikazio Berria. Mila esker etortzagatik eta hurrengora arte.